Poliki-poliki, gero eta voluntario gehiago, edo gero eta voluntarioz gehiago batzen joan dira, gaur egun osatzen dugun 650 kideko elkartea osatu arte. 650 voluntario gara, 9 furgoneta ditugu, eta 14 espetxetara egiten ditugu bidaiak, asteburu. 15 urte dara matzagu, 15 urte baino gehiago, voluntarioz guztiok bidai hauek egiten, eta bidai hauetan konturatu gara, guk gure artean esperientzia asko trukatu ditugu, barre egin dugu, negar egin dugu, elkarrekin, baina uste dugu iritsi dela momentua da bai, apurat egoera hau plazaratzeko, erakusteko, eta euskal jendarteak ere ikusteko, egoera hau ez dela kasua isolatu bat, sino gizarte behar bat, ez? Gizarte behar bati erantzuten diola gure lanak. Genan arazo hau, euskal jendarte osoaren arazoa delako. Iurikatu nahi duguna edo, gaur egin dugun performance honekin, furgoneta hori, nolabait erditi moztearekin ere, bai, arro gaudela egiten dugun lan honekin, eta beste alde batetik ere egoera honekin bukatu nahi dugula, ez? Ez dugula asteburu errepidetan jarri nahi, horrek suposatzen duen arrisku guzti horrekin deitzen dugu maiatzaren 7an furgoneta martxa bat, furgoneta martxa horretan nahi duguna da gutxienez 400 bat furgoneta bildu, Bilboko kaleetan 6 kilometroko furgoneta ilara bat egin nahi dugu familia guzti horiek bizi duten errealitate hori nolabait ikustarazteko.